terroristak osasun fisiko eta mentalari erasotzen dioten lesio larriak, palestinarrak behin batean edo erabat suntsitzea ekarri duten bizi baldintzak ezartzea, eta haurrak jaiotzeko aukera galarazten duten neurrien inposizioa, odolez idatzitako genozidio bat. Gaur egindako lanuztea horiek guztiak salatzeko ekintza xume bat besterik ez da izan. Ez dago kontsolamendurik milaka palestinarrentzako Israelek egindakoak ez du atzera bueltarik. Baina guk ezin dugu beste aldera begiratu. Bakea eta justizia exigitu behar ditugu palestinar herriarentzako. Baina hori ere ez da nahikoa izango. Oraindik ere badira harreman komertzial, instituzional zein politikoak dituzten enpresa, instituzio, gobernua eta herri erakundeak. Guk Israelgo gobernu genozidari erabateko boikota egitea eskatzen dugu. Izan ere, boikota da Euskal Herritarrok dugun tresna bakarra aldaketa bat eragin ahal izateko. Boikota Israeli orain. Urte askotan Euskal Herrian nabarmena izan da palestinar herriarekiko elkartasuna. Aldarrikatu dugu palestinari dagokiola bere etorkizunari buruz askatasunez eta bakean erabakitzeko eskubidea. Palestinar estatuaren aitortza exigitu dugu. Orain arte, Euskal Herrian Euskal Gehiengo Sindikalaren izenean egin ditugu mobilizazio eta lanuzteak. Oraingoan ez da posible izan, baina jar dezagun fokoa gaur elkartasun adierazi eta protesta egin dugun orion artean. Eskerrik asko danoi eta gora Palestina askea! Gora!